Kaixo, ongi etorria. Triangelu angelu zuzen bat dugunean, bi datu behar ditugu beste guztiak kalkulatzeko. Ez denean angelu zuzena, hiru beharko genituzke. Orduan, biak baditugu, bai, beitu, bi. Orduan, hemen ditugu bi alde. Atera dezakegu hirugarrena eta beste guztia problemarik gabe. Orduan, horrekin hasiko gera. Bi ditugunean, hirugarrena nola atatzen da Pitagorasekin, ezta? Falta zaiguna zer da? Kateto bat. Zein da hipotenusa? Hau. Orduan jarriko dugu. 73 ber bi, berdin. Hau azkar egiteko nola egiten da? Batutzen da hona, kentzen pasatzen da. Eta berretzen dagona errotzen. Hau da kalkulatu behar duguna, hori kalkulagailuan sartuko dugu. 48 metro. Orduan, hemen jarriko dugu, hau dela 48 metro. Goazen sinuarekin. Sinua zer da? Ba, angelu honen aurkako katetoa, bere aurkakoa, hau da. 48. Zati hipotenusa, 73. Sinua ja badugu. Kosinua. Kosinua izango litzake alboko katetoa, zein da beretzako albokoa? Hau, 45. Zati hipotenusa, 73. Eta tangentea da aurkako katetoa, 48, zati alboko katetoa. Eta honekin amaitzen dugu problema hau. Joan goazen ikustea bigarrena. Triangelu honetan falta zaizkigu bi alde, A eta B. Zer dakigu? Alde bat, 20 metro eta angelua. Bi datu baldin baditugu, kalkulatu daitezke guk behar ditugun elementu guztiak, ezta? Orduan hasiko gera. 75 gradu. Zer da 20? 20 da aurkako katetoa. Orduan guk kalkulatu behar dugu A zer da 75entzat? Alboko katetoa. Orduan, baldin badakigu aurkako katetoa eta alboko katetoa, hori ze formula da? Ze arrazoi da? Tangentea. Orduan jarriko dugu. Tangentea 75 graduarena izango litzake. Aurkako katetoa, 20. Alboko katetoa, A. Orduan, hau bakarrik utzi behar dugu, ezta? Isolatu behar dugu. Orduan, pasatzen da bidertzen, eta hau pasatzen da zatitzen. Hau egin beharko nuke. Kalkulagailuekin. Ea zenbat ematen du. Bi divididuta 5,36 metro. A badugu. Orain B falta zaigu. B hipotenusa da. Orduan, komenigarriagoa da hau erabiltzea, informazio hau baino, ze hemen informazioa galdu dugu, borobildu dugulako, ezta? Orduan, ze arrazoi trigonometrikoak lotzen ditu hipotenusa eta aurkako katetoa? Sinuak. Orduan egingo dugu. Sinua, 75ena izaten da. Aurkako katetoa, 20. Hipotenusa, B. Ba, lehen bezala egingo dugu. Pasatzen dugu bidertzen, pasatzen dugu zatitzen, eta ea ze ematen du. 20,71 metro. Eta problema hauek ondo ulertu dituzulakoan, beste bat arte. Agur!